Zer egon gote da ibaiaren bestaldean, nora eraman gote gaitu horko pasarela horrek, ba gaur ez dugu investigatuko gaur, horko gizon horrik aldetzera noa. Horri nirekin. Zertan ari den gizon hori? Kaixo, egun hon? Egun hon, Zer moduz? ondo. Ondo, bueno, ni Mikel zu. Ni Jesus Mari. Jesus Mari urte askotarako. Bai. Ze, abizan dakazu, ze apelito. Gamboa, Ta bigarrena? Gamboa. Gamboa, Gamboa. Gamboa, bai. Zen bizkal, airin ez harria ezagutzen da, Gamboa asko zarete hemen. Asko. Asko? Bai, pila bat. Aposten, nahi, Jesus Mari, zotzea. Aizu, Jesus Mari gauza bat, eta horko makillo horrekin Bai. zertan ari zara? Nola esan dute ludela hori asko, Bai, jasten dugu seinale batzuk ubeldea atatzen denean, ai ba. onuza iritsi da, dago alako lekuta. Bai, beraz, ura kontrolatzeko bizka bat. Kontrolatzeko. Eta hemen ura asko ateratzen da? Asko, Jesus Mari. asko. Da honi esaten diote la pequeña Venezia. Ah, bai, la pequeña Venecia, esaten diote. Zuri, beraz, ibaieko ura erraztasunakin ateratzen da. Bai. Vale, orduatik jartzen dituzu, hemengo makila Bai. eta ura pixka bat, uraren nivela Bai. kontrolatzeko. Kontrolatzeko. Bai, beti jaten gara, goraka, Aha. ubeldea etortzen denean, Bai, pixka nivela ikusteko. nivela ezta? hartzen nahi denean, jasten dugu beste bat. Zagiteko zein nola indun Hori da. ubeldea gora, Vale. zer denboran, eta gero azten gara dago, antzeleko eskinan. Beste apezan etxeko eskinan. Bai. Eta hola, eta ando dagonean ja, herrian dago dena kalean ja. Ja, bai, area jatzen da. A ber, nola, eta etxeko atean, Ah, bai. jasten dute, ladrillukin. Pixka blokeo bezala, ezta? bezala, Ah, vale. desazteko. Lehen zen zailago, orduan hemen zauden abere guztiak eta dena etxean. Claro. Ni ezautu dut gaztetan, txerriak eta behiak gamboikora jasozen. Ganbara, ja. Eskailera gora, Dios, bai. gura zegoen nola, Eta, karo, dena gora eraman behar. eta gora eman berdean. Esaten duten bezala, zua eta ura beti belaunetik Bai. behera, ezta? Beti izan daula. Beti izan daula, ja utzuta zaudete bizka bat, ezta? Otxuta. Eta hemen duela gutxi egon ziren ugaldeak, ezta? Hemen... Bai, oin dela 3 urte. Egon dena hundiena izango zen hori. Eta hor noraino atera zen ura? Raino, herrian, etxetan, bazutan 30 zentimetro. Ba, ja. Ez da zutan gehiago. Ba, hemen euria ezten du, Jesus Mari? Makila jarreta daude, ezta? Bai. Ikusi daiteke herrian noraino heltzen den ura eta hori dela? bazen Bale, lagundu guzu, bai. Bueno, Jesus Mari, hau da, ugaldearen ondoen dagoen etxe, ezta? Bai, gehien arpatzen duna, urak. Ikusi dugu hemen, lehiontan, sartzen ura. Hemen dizartzen dira, Leiotik. Leioa ikusten duzuen bezala, pixka baju dago eta hortik ura sartzen da. Eta ja, urrena arpatzen duna da hori. Hau, urrengo etxea da, hau. Hau, ja hemen gaude, ja arrisko handian, ja ura dagonean hemen, ja. Hemen ura badago, ojo, ezta? Hemen ja arriskua, ezta? Ja, ojo, eta ja azten gera begiratzen Bai. laguntzaldera, alde hartara. Alde hartara. Zergatik, arpatzen denean handik, goitik, arpatzen digu herri guzea. Claro, alde hartatik badator, Hartzen du den. hartzen du dena. Eta azkeneko ugolde hortan, erontzen toki guztietatik etorri zen, ezta? Bai, etorri zen handik, eta ja arpatu zuen hau dena, ja ostatua eta dena, ja hor olako altura, hemen ere, altura guzeak, eta dena. Ikusi daiteke hori nun baite? Bai, a ber, Hemen mobilan egoko dira. Hemen ez rakutsi ez argazki honetan, karo, ja hemengo kalea hori, ja urez beteta dago, ezta? Dena, ja dago dena, ja, eta autoguztik, gure etxea dago ja hartuta. Eta autobusi daude ja, ura erruedak pasata. Bai, eta onikan gehiago jasotzen, hartu zuen herri guzea, eta kalteak egin zuen, baina ez da arriskurik hemen jendearen arriskurik ez dago. Goan egoten gara, bastante lasai, ikusten lasai. Hemen txe begira, Lorontzia nola dara man. Lorontzia, hemen ja, begira, jende hemen txe, leiotik begira, hemen txe. Da momentu, hiru gizon daude hemen txe. Etorri ginen. Hau zuzea, gaina. Bai, hor nago, Oda Javier. Katuzkakin dira. Katuzkakin. Eta, zoia Jesus Mari, ja oituta zaudete, ezta? Bai, ja, oso, oituta bai, beti larri, baino oituta. Bai, eta sekula harrapatu zaituzte, ez dakit, tabernan edo... Ostatuan egon, eta sartu ura, gu ginela hor ostatuan, eta bueno, lasai, jendea uste du, dela... Normala dela. Kapotarrak, gaude, baina gu lasai. Bai, esan diazulen Venezia ditzen diotela, ez da? Bai. Venezia, pixkat de Venezian bezala, ez da? Bai. Ba, gura bat, bueno, atea beste bat, tak, hortxe.